jaiak prestatzen. Iaz hasi zen sugarra aurten auzokide askoren lanari esker auspotu da. Eta indartsu aritu gara atzo hasi zen egitaraua prestatzen. Zuetako asko jaien antolakuntzara hurbildu zarete aurten. Eta zuen ekarpena modu batean edo bestean egin duzue beste askok ere. Lantaldeetan antolatu gara. Elkarte bezala ekintzak antolatu ditugu. Komertzio bezala laguntza eskaini dugu. Gure lagunak txanda baterako engainatu ditugu. Ahoz jaien berri eman dugu. Boletoak saldu, kartelak jarri, eskariak egin, 11 bileratan koordinatu. Eta gaur, jaiekin jarraitzeko prest gaude. Zuek guztiok gabe jaiak ez dira posible. Eskerrik asko Salburua, gora zuek! Jaiei hasiera emateko hementxe dugu gure aurtengo gonbidatua. Salburuko gizartetxeak 10 urte bete ditu, eta haiek izango dira 2025ko jai hauen pregoilariak. Txalo bero bat! Arratsaldeon guztioi! Plazer ikaragarria da zuekin gaur hemen egotea. Guretzat gizarteetzerako eta niretzat gizarteetzeko ordezkaria ohore bat da. Batez ere 10 urte hauetan egin dugun lanaren errekonozimendua delako. Dena dela, hau ezin izango zen posible izan gure aurretik auzoko elkarteek egindako lanari gabe. Katalinek egin esan duen moduan, hori ez da egun batetik bestera egiten. Orduan, gaur egun elkarte desente dugu eta atera nahi zagoetik jarraituko du. Gu maiatzaren 21ean 10 urte bete genuen, baina Salburua auzoak baditu 20 urte. Gizarteetzeko ateak ireki genuenean, auzoan zeuden elkarteek lagundu ziguten auzoa ezagutzeaz, beraien gabeziak, beldurraz, kezkak, lehentasunak eta bar. Hortik aurrera saiatu gara zuengana heltzen eguneroko lanari esker, eta beti elkarteen eskutik. Gure helburua beti izan da auzoko bizi kalitatea hobetzea, eta auzoko bizilagunoi hasieratik egin zeniguten aurrera bihotzez eskertzen dizuegu. Euskeraz, ez dakizuenentzat, yo estoy aquí en representación del centro cívico, hacemos 10 años, pero realmente el barrio tiene 20 años. Estamos muy agradecidas a todas las asociaciones que en aquel momento nos acogieron. Gracias a ellas se nos hizo muy fácil el asentarnos en el barrio. Y en este momento seguimos trabajando por mejorar la calidad de vida de la ciudadanía del barrio. Gaur egun Salburua bizitzaz beteriko auzoa da. Hori elkartei eskertu behar diegu. Eta gutxi badira ere auzoan indarrean daudenak, 3 ikastetxeko guraso elkarteak, Sarburu elkartea, auzo elkartea eta jai batzordea. Oso harreman estua dute haien artean eta gurekin gizarteetxearekin beti eskutik helduta. Zuei ere eskerrak eman nahi dizuet bertan egoteagatik zuen denbora eta indarra auzoari eskenez. Etorkizunera begira gizarteetzeko erronkak eskaintzen ditugun zerbitzuen kalitatea hobetzeko eta 100% herritarrei heltzea da. Gehiegi luzatu gabe, batzordekoei laguntza eskaini duzuen guztiei eskertzea egindako lan itzela. Gaur hemen egon ahal izateko eta beste guztiei jai zoriontsuak opa dizuet, barre egin, gozatu, partekatu eta beti errespetuz jokatu. Gure Salburuko jaia, gora! Gora Salburuko jaia, gora Andaluze! Gozatu, disfrutatu!